Este ritmo que ahora te estoy tocando es el ritmo que todos quieren. Kolombia naiz, Bogotan, eta hasteko Amerikako merkatua handiena bizitatuko dugu. Listo zarete, beraz goazen gure burua kolorez betetzea. Eta bai, Ego Amerikako merkatu handiena Bogotan dago. Hiriko hornidura merkatua da. Merkatu hori profesionalentzat egina da, gehiago. Baina etortzen altzarete zuek ere erosketa batzuk egiteko. Zentrotik, ordu erdi bat kontatu behar da kotxez edo autobusez. Merkatu hori egiazko herritipi bat da, milaka jende diru asko eskuz aldatzen. Horregatik, seguritate handia da, eta ez zaitezte harritu eskoltak ikusten badituzue. Zer ote fruitu hori? Erantzuna orain. Zuhaitzeko tomatea. Lebrijako ananak. Kolombiako historioa ezagutzeko Kandelaria auzoa aukera ona da. Euskaldun batzuk ere hemendik pasatu dira. Begira jaurregiaren izena, Etxeberri. Behar bada nire familiako bat, nork daki. Bogota, Kolombiako hiri nagusia da. 2500 metrotan dago, bere 8 milioi biztanleekin. Harritua naiz, ikusita zen lasai biltzen den bere kareetan. Kandelaria auzoak estilo koloniala eskaintzen digu. Jarraitzen dut itzulia egiten Bolivar plazatik. Plaza honetan eraiki ziren Bogotako lehen 12 etxeak. Konkistatzaileak egin zituzten. Montserrat parkeran noa, han neska polit bat ezagutuko dut. Bogotako edertasunak zuzenean hunkitzen nau. Ezin dut nire laguna utzi. Hala, lehen kontaktua egina da, jarraitzen aldun nire itzulia egiten zoriontsu. Montserratik sekurako bista bat bada. Plana ona da. Irumira eta bere 1 metrotan naiz. Txiroe beti gorutz. Ayer me dijiste que hoy me dices que mañana dirás que no, que se te pasó la gana. Ayer... Museo honetan Ego Amerikako urre bilduma handiena dago. Ikusten aldira tribuen altxorak, batez ere Kinbaiako kulturarenak. Errepublikako bankada hemengo jabea. Piezak erosi zizkion jende pribatuari. 30.000 pieza badira museo honetan. See the tree, how big it's grown, but friend, it hasn't been too long. It wasn't big
I laughed at her and she got mad. The first day that she planted it was just a twig. Bogotako zentroa naiz aire fresku Then the first hartzen. snow came and she ran out to brush the snow away so it wouldn't die. Bien, me encanta eso, me encanta. ¿Cómo es tu nombre? Jokin. Joken. Yo, Tato. Oye, Laguntzaile bat badute hemen. internacionala. Chiloé, programa internacionala. Divino, muchas gracias, bienvenidos a mi país. Que la pasen muy bien y se la gocen, que los traten bonito. Y que Colombia no es solamente todo eso que se muestra como ella lo ha encargado de decir, sino que hay muchas cosas para mostrar. Esa es Colombia y es una chimba y bienvenidos a mi país. Y esos son los atardeceres de mi país y ese es nuestro cielo, divinos. ¿Tú trabajas para el Ministerio del No, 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 no.